Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, etxe hontako kolaboratzailea den Patxi Urrutia etorriko da guri platora. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1630ko azaroaren 15ean, Johannes Kepler astronomo eta matematikari alemaniarra hil zen. Gainera, azaroaren 15ean ere, baina 1949an, Naturam Godse eta Narayan Apte esekutatu zituzten Mahatma Gandhi erail zutelako. Eta azkenik, gaurko egunez, baina 1988an, Federico Krutwig idazle eta politiko getxotarra hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur azaroaren 15 astelena hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Gaixotasun neuromuskularraren arreta egonkor mantendu da 2020an helduetan eta aurten gora egin du nerabentzako kontsulta batekin. Arginaritzek arranoren eguna ospatu du, Bonelliko arranoa berreskuratzeko Aquila Life proiektu europarraren barruan. Izadi bere guraso proesiongandik urrundu ez dezaten irtenbideak eskatu dituzte burlatan egin den ekitaldian. Hor dago, Nafarroko hegoaldetik euskararen zonifikazioa gainditzeko eskaria. Sesmako Nafarroko ubideko obrekin datorren urtean 1300 hektaria inguru ureztatu ahal izango dira itoizko urarekin. Ingurumeneko departamentuak jardunaldi bat egingo du online aste honetan Glasgowko klimaren goi bileraren emaitzak aztertzeko. Nafarroko despopulazioari aurre egiteko ideia ekintzaileen lehiaketak datorren astean aukeratuko ditu proiektu irabazleak. 105 ikastetxetako eta hezkuntza bereziko 4.000 ikaslek eta irakaslek parte hartuko dute 2022ko iraupen eskiko eskola kanpainan. Aierdik Baztan Bidasoako alkatekin hitzarmen bat sinatu du eskualdeko errehabilitazio talde bat ezartzeko. Amets Arzailusek jantzi du aurtengo Xiberoa, Lapurdi eta Baxenabarreko bertsolari txapelketako txapela. Espainiako transizioaren analiz simboliko artearen ikuspuntutik Nerea Lekuona sortzailea gasteiztarraren proposamena mistoen eraikinean. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar, arratsaldeko 7:30, Jakoba Errekondoren 2022 ilargia eta landareak agenda liburua aurkeztuko dute Karrikirin. Horretaz gain, asteazkenean, sortaldekoak solasaldi irakurtaldia eskainiko dute Amets Aranguren eta Edoi Etxartek arratsaldeko 8etan zaldiko maldikon. Eta bukatzeko, ostegunean 7:30, Jon Basaguren eta Inigo Astizek poesia eta musika errezitaldia eginen dute Kondestablen. Pasa gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, kutsadurek gorrantz jarraitzen dute 159 kasurekin. Abuztuaren 13tik zifrarik altuenera iritsiz. Gainera, Nafarroa azken hamarkadan ikasle hazkunde handiena izan duen erkidegoa dela ere azpimarratzen du egunkareanek, 15,8%. Eta argazkiaren bidez, Lasoren bidaia ia perfektua nabarmentzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra Nafarroak urtea pandemia aurretik baino 335 milioi zor gehiagorekin itxiko duela da. Argazkiaren bidez, Nafarrek Behobiarekiko duten leialtasuna nabarmentzen du. Bestalde, Nafarroako Elizaren bigarrena hartzapezpiku militar gisa ageri dela aipatzen du egunkari honek. Eta bukatzeko, tentsio handiko final batean altunak Laso garaitu duela azpimarratzen du. Gararekin jarraituko dugu. Azaleko argazkiaren bidez, Kaiolako 3. txapela altunarentzat izan dela azpimarratzen du, Lasok handitutako finalean. Horretaz gain, titularrak
COVID-aren igoerak eta arnas birusek egoera aldatzen dutela jakinarazten du. Bestalde, muga ixtearen aurkako aldarrikapena larrainera eraman dutela ere jasotzen du gaurko garak. Eta amaitzeko, klimaren goi-bilera Glasgowtik Sharm el-Sheikhera pasako dela aipatzen du, baina denbora agortzen ari dela gogorarazten du. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Joanes Ilarregik Leitzako saioa irabazi duela da, eta finala zehaztu duela. Bestalde, Aritz Aiesaren deklarazioak jasotzen ditu komunikabide honek. Esanez, Iruñeko udalak behartu dituela Antsoaingo aparkalekuak mugatzera. Eta azkenik, pilota finalaren harira, 2 buru ezin direla txaper bakarrarekin estali aipatzen du. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, zerua estalita egongo da, bereziki Kantauri isurialdean, eta euria egingo du. Euria bereziki ipar partean eta mendebaldean egingo du, baina arratsaldean zehar aterruneak luzatu egingo dira. Nafarroa erdi eta hegoaldean goizean goiz euria egingo du, baina egunaren gainerako orduetan ostarteak zabalduko dira. Iparrak gogor joko du, batez ere kostaldetik hurbil eta Ebro ibarrean. Temperaturak berdintsu jarraituko du. Eta bihar, asteartean, giro goibel eta freskoa izango dugu. Ipar partean hodei ugari pilatuko da, eta euri apur bat egingo du, batez ere Gipuzkoan eta Bizkaian. Nafarroa erdi eta hegoaldean ostarteak gailenduko dira, eta giroa lehorra izango da. Ipar haizea ez da astelehenean bezain bizi ibiliko. Nafarroa hegoaldean izan ezik, bertan ziertzoa oraindik zakar ibiliko da, bolada gogorrekin. Temperaturan ez da aldaketarik izango. Orain, etxe hontako kolaboratzailea den Patxi Urrutia dugu gurekin platoan. Kaixo, Patxi. Egunon. Zer moduz? Osongi, zu? Indartxu somatzen zaizu. Bueno, gozari pixket hartu dugu eta hortaz bikixo, bai. Ongi. Eta adibidez, atzoko pilota partida jarraitu zenuen. Bai, bueno, atzo egun betea izan genuen, okupatu eta nola. Alde batetik ikusi genuen Aimarren agurra, harritu ninduena gainera zenolako babesa baduen jenden artean eta zenolako begirunea iragutzi dioten. Errespetua, bestetik berriz atzaldeko final zoragarri hori ere ikusi genuen. Nik nahiago nuen kasi gurdinak irabaziko izen balu, baina, bueno, dena ez da posible, baina oso ongi. Eta hortaz aparte ere, eta, bueno, pues hurbilekoa dudanez, edo nire lagunen laguna delako, edo, ikusi nuen ere Espainiako saskibaloiko partida, eta ikusi nuen Etxarri 21 puntu egin zituela, eta oso ongi, lehenengo aldiz selekziora hurbildu izan da, baina, bueno, pues, atzo irakustaldi oso ona, oso polite irakutsi zen, eta ari begirare gustora egon ginen. Politika bakarrik ezkirola ere jarraitzen duzu. Bueno, bizitzonten ez da ogiz bakarrik jendea bizi. Uste dut, Jesukristo garantzela no solo de pan vive el hombre. Baina, bueno, denetei behar da pixkatez, eta horrelako espektakuloa gainera ikusteko aukera duzunean, pues orden disfrutatzeko gaude, hemen sufritzeko. Hori da. Bueno, ala ere badaude ez, beste gai kritikoago batzuk ere gaur komentatzeko. Zoritxarrez, hainbertze gai badaude, nahasie dago gizarte hau, bueno, gizarte kapitalista hoide, kapitalismo hoide, nik niretzat bildu alik eta gehiena. Alduden gehiena behar du bildu nire onerako, eta bertxeak bidean gelditzen badire, lehertzen badire ez du importa, hori da kapitalismoa. Horrela, gizarte kapitalista baten gaudenez, egunero eta ordu guziz, badire horrelako gauza arraroa gertatzen direnak, non kontradizio badaude gizarte demokratiko batekin, gizarte libre batekin, etc. Baina, bueno, hori da gizarte kapitalista. Gizarte kapitalista, hemendik kanporatu arte horrelako egoera batean biziko gara. Hombre,
tarteka asko zero bekio goten gara, beste tartetan baina oinarri zainak hor daude, kapitalismoa zainak jarriak ditu, eta zain horiek handu arte, pues ez dugu gauza hondirik egingo, ez? Baina, bueno, pues hor ditugu enbeste gauz, bai? Adibide asko ez. Adibidez, HT-arena agian. Ikeragarria, ez? Horre behar dugu egin trenbide bat, Kastejondik Kanpanasera. Zertarako? Nork egiten du traiektu hori? Bueno, orokorrean, abiadura handiko trena astakeri ikeragarria da. Ekologikoki, dirudienez horrek kutsatzen du, baina ez da izan bat. Elektrizitate kristoinak ere erretzen ditu, eta hoi da egiten ari direna, eta orai ari dira, gainera, espalimeda aldatu zeurik, Nafar gobernuak aintzinatzen du dirua hoi egiteko. Osake, eta zuk eratzen zu baina, zertarako noa dugu presa, baina nortaz aparte, eske ikertu alda zenbat bidaiari badauden leku batetik bestera gaten direnak. Zenolako obligazioa dituzten leku hortan hor egoteko edo egunero biltzeko edo ez. Zenbat gostako den biletea eta jendeak ordaintzen alko duen edo. Ez dago inolako lan edo balin bada ez dute publiko egin, ekonomikoki horrek zenolako etorkizuna duen, eta soziologikoki ere horrek zenolako laguntzak dituen, ez? Baina, zerrai dire? Betikoa, zenbaitzuk badute hor komisioa kobratzeko, eta komisioien bitartez eta lana batzuk eta komisioa bertzak eta hor denendako edo unitzen dako izan behite banatzeko legez kanpo bada ere, baina hortan gaude, eta hoi egiten ari dira. Zerengatik ikeragarria da, zuk zerbait egitie ikusi gabe, gero, zuk etxe bat ireten duzu eta ez da izu argie ordaintzeko dirurik izanen duzun. Ezin duzu etxe hori erosi edo diru beharko duzu izan hori ordaintzeko, berzenaz? Baina, bueno, pues hemen zenbait politikari eta gehien bat ustela direnak, eta hemen ustelkeri kasu haunitz izan dire bai UPN-eren eta bai PSR-eren eskutik ere, eta horiek agintzen duten biztertean, eta horien interes personalak, kapitalismo hori da, interes personala bilatzea. Adibidez, Ultzaman, ez? Bueno, hemen Ultzaman gertatu zaigu gauz, bueno, oso interesgarria zerengatik, hor hasi ziren purinak eta tratatzeko intzuten zentro bat, baina zeak pastu zen, berela konturetu ziren hor sartutako makinak ustelak zirela, pastu ez zirela, eta kristun iruzurra bat zegoela atzetik. Problema ez da iruzurra jakitea badagoela, problema da gero epailen, ez dute, la justizia, epailek erabakiko dute ez. Epailek ez, hemen badaude 50 gauz direnak diren bezala, eta epailek ez dute erran behar. Epailek ez dute erran behar oraiko gizeko bederatzietako argitzen duenik. Hoi hor dago takitxo, baina, bueno, orain nola epailean giberian gordetzen dire, eta askotan, bueno, eta epaile badakiko zeintzuk diren, epailuk ere beraie bezalako baitire, eta hor, aldatzen dire gauzak, badirudi, eta hemen ere, hoi gertatu da, eta momentu batean hori iritsi ziren, karo, hoi dena behar zen berritu. Horren atzean egona, hoi bultzatzen da udala. Eta, karo, udalaren gain zen denak, eta ikeratuta zauden zeren gati, pentsatzen zuten momentu batean 4 milioi euro ordaindu beharko zituztela. Ez naski arrazoiek ez dutelakoz, baizik arrazoia ez zitelako zematen epaileek. Ez naski inguruko jendek, ez? Bueno, baina ganden astean jakin dugu, irabazi dutela epailketa hori, eta ez du udalak deus ordaindu behar, horrek erran nahi du, bueno, pues udalak bizimodu normala segitzen alko duela, eta aurrerare eginen duela, eta, bueno, bertzaldete berriz, Patxi Perez gainera, galtzailea edo arduradun nagusia, horre egindako kakaguzien arduradun nagusia, da Patxi Perez, eta Patxi Perez ez da nor nahi. Patxi Perez da parlamentaro forala. Zein taldekoa? Jakina, upenekoa. Zein taldeko izin da. Eta gainera, Espartzaren eskua. Beti Espartzarekin dagoen norbait. Bueno, pues, horiek denak ikusi ditugu, eta naiz eta horiek denak pesazo gainera epaileak guri, edo gure inguruko jendei ebazpen bat positiboa eman balin badu, aski garbi egon behar zuen gaia hola zegoela, ez?
Eta hortaz ere oso pozik, berehala deitu nion lehengo alkatesari zoriontzeko, zerengatik, bueno, pues horrelako gauzak zoriontzeko modukoak badire, borroka luze bat, hainbeste gau loikin gabe, kezka ikaragarriak, salsa batean aurkitzen duzu zure buruan on, zuk ez duzu ezer gaizkirik egin, baina, bueno, pues bertzen eskutik heldu zaizun zikinkeria, zuk einditu eta garbitu. Eta, bueno, pues horrengatik nik uste dut Ultzamako jendeak oso pozik egon dela. Eta, bueno, horrela ez, epaiketei buruz ari zarela, Altsasuko kasuaren inguruan ere ez, eta... Begira, hemen gauza bat, egirri ematen hau niri zerengatik askotan erraten dute, bueno, es que confiamos en la justicia, guk konfiantza osoa daukago justizian, eta hoi ez dutena da, ez dutela bat ere, gainera beraien manejatzen dutelakotz, eta beraien nahi dutena egiten dutelakotz. Azken boladan ikusten ari gara, bueno, lehen ere, baina azken boladan ikusten ari gara, zen nolako zekinkeriak ari den egiten justizia. Estatu Espainiarreko lapurrik handiena libre eta baino patzen dute abiona. Horrelako, ameka gauz baditugu gure inguruan, non, bueno, zenbat ebazpen datera dituzte orai ere, bueno, konseilu ez da izan aukeratzeko orduan, hor daude liskarretan ez da izan bat denbora azkeneko boladan. Ikusi ditugu, bueno, baina ze pastu da, beraiek egiten dituzte, nahi dituzten astakerie, baina ez dire nahiko Europara begiratu, eta Europara ez da bai halako ispilu garbia, baina, bueno, horiekin konparatu, karo, oso itxusi gelditzen dira horien ispilutan begiratzen direnean, begiratzen dutenean bere burua. Eta hoxe gertatu zaio oraikoan, eta hor agertu da, hor Altsasuan oso grabe zauritua izan zen brigada edo tenientea, nahi zuen bere kasua biktima del terrorismo bezala izatea, karo, zengatik hor bada xoxa. Xoxa bazuen kobratzeko, eta, bueno, pues, eta gainera nola beraiek arrazoi dute beti, pues hori, ze pastu da, joder, Nafarroko epaileak errandutela ezetz, hoi ez dela, Nafarroko ez da inongoa ja, hoi ez dela terrorismoen aurkako rolloa, hoi dela, bueno, pues liskar baten ondorioa, eta hor ez duela kobratzerik. Zertizu, bueno, zertako atxilotu zuten, hainbertze zarata eginez, zertako eraman zituzten Audientzia Nazionalera, zertako epaitu zituzten Madrilen, erraten genuen etzela, zertako kontu dituzten hainbertze urte kartzelian, hau ezpari mezen liskar bat besterik. Juezak ustelak, goiko buru kaskoko hiletik, azkeneko zangoko azazkaleraino ustelak. Ustelak eta ustelak. Eta hortan dabiltza, eta hortaz oso ongi dabiltza. Claro, zuk pensatzen alduzu, Ultzamar, Altsasuko gazte horiek hor, hainbeste urte Kastelian pasata, por el morro. Hor daudela, dena nahazite hor daudela, deusik egin gabe. Ez da, beraien legeen ala berare, ezin dutena justifikatu, eta pensazu beren legea ia zabalak diren ordenak abitzeko. Pues hoxen izan dugu, poza berriz, baina berzatezik, bueno, joder, harridura eta serrea, nora izan daiteke persona bat kartzelera eramatea, Kastelian mantentzea, ez duelako deus egin, baina niri hala iduritzen zaidalako edo politikoki interesatzen bat zaidalako zerbait egitea. Horietako, gero, horiek olako gauzak, beste konfiantza dutena, justizian horiek gertutenak, badut hori beste diskurso bat ere. Etika! Etika omen da importante etika, baina Altsasukoa ez da etika. Persona batzuk hor egotia eta gero horren inguruan zer orai ordaindu kalteak, ez duzu inoiz ordaintzen alko hor dagoena. Bueno, kanaltzarate Altsasura, eta kanaltzarate deklaratzera erran ez zuen jakinen gainan egitzinetela hor jende horiek zafratzen interes politiko edo soziologikoen gatik. Zertako ez duz egin? Hortan bizi gara. Eta karo, horrelako egoera nardagarria, zerengatik milaka persona badaude herri honetan torturatuak eta kartzeleratuak izan direnak, arrazoirik gabe, baina, bueno, nola interes politikoetarako ongi zetozen, pues, venga, pues egin dugu takitxo. Eta presoen urruntzearekin, ez? Berdin, Europar Konseiluak berriz ere Europa zide pixket, ez da, usein demokratiko pixket zabaltzen, eta hauek ikeatu egiten dire. Eta hor gertatu denare da, Europar Konseiluak errandu, presoak egon behar dutera etxetik hurbil, eta hemen berriz urruntasuna izan da, beren egiteko modu egunerokoa gainera, eta ikaragarri izan da, zerengatik,
zenbait asteburutan 2000 kilometro egin behar. Ikaragarriak izan helduentzako, umeak, baina hau zer da hau? Berdin zaie dena, beraiek, eta nola edabideak dituzten, eta edabideetan badituzten hainbertze mertzenario, miserable, beraiei joko egiten dietena, horrelakoak ikusten ditugu, horrelakoak entzuten ditugu, horrelakoak bizi behar izaten ditugu. Ikaragarria da, zergatik gainera preso batendako gauzik gogorrenetariko bada, bidaietan eta norbete istripuren bat izango ote den, orden inoiz pensatu ez duzuna, gauzetan pensatzen duzu beti zerbait gerta daitekela eta, ez? Bueno, berriz ere ikusten dugu, hemen kartzelian azkeneko 30 urtetan eraman duten politika o 40 urtetan dela legez kanpo edo dela Europar Kontseiluaren iritzien kontra egindako zerbait, ez? Bueno, horrelako herrialde baten gara, eta hemen oso ongi bizi gara, listoak garelako, zabakigulakoz bizitzen. Baina bitarteko demokratikoak, bitarteko sozial, horiek ez ditugu, borrokatu egin behar ditugu egunero, zeren eta errepresioko buruak, politikariek, epaileak, eliza, denak hor ditugu egunero, eta horien denen kontra hitz egin behar dugu gizarte honetan, oxigenoa sar dadin. Eta gainera mozal legea ere ez, badugu. Nola? Lehi mordaza hori. Ere, lehi mordaza. Argazki bat atatzen baduzu polizia bati, hor kristuin isun eta kristuin neurriek eta. Zer da? Zer da? Eta hori ere, kendu behar dela, baina ez dute kendu nahi. Bizazu, teorian, PP edo eskuina sartzen delaik, eskuinak aldatzen du legeak eta bere interesen alabera hartzen du. Soe etortzen da, eta soe, baina neske, hemengo punkia bat hau apainduko dut, eta aldian beste punkia bat apainduko dut. Baina gaia zer da? Ez hartzen ez zure programan erruen, kenduko zinuela lan lege hoi, nola ditzen da? Erreforma. Nola? Barkatu zein diozu? Laneko lana. Lan erreforma. Bueno, eta hau ere, hori aldatuko dugu. Eta gero iristen da momentuan eta ikeatzen dire. Dizezu, lan erreformarekin, oraindik gehiago zergatik propagandan eta larraten zuen. Badiru dire Podemosekin sinatutako gobernu akordioan ere horrela dagoela. Baina, hortaz aparte, nik uste dut hor ere, momentu batean sinatu zen akordio bat, lege hoi botako zela atzera, eta hor bildu eta Podemos eta RZ eta ez da zeintzuk sinatu zuten, ez? Eta hoi ere ez du bete nahi. Hau zer da, errain dut, guk uste dugu demokrazia bat dugula, zerrengatik boto bat ematen dugu noizpeit, baina gero boto horrek erten badu xuri, heldu dire enpresarioak eterratu dute beltz, eta gobernu guziak eta politikariak beltz, baina nola beltz? Zuek aurkeztu zinetenean, ez altzen duten onartu hau xuri ezela. Baina ez, eta gero, hoi porsakaso ere, hor gaizki atratzen bazaie, hor dituzte epaileak. Eta inoiz epaileekin gaizki balin badabitza, edo hor deskontrol pixka balin bada, hor dago eliza. Pontifikatzeko, terrateko zein denegi borobila, non langileak izan behar duten pobreak, non aberatsak izan behar duten aberatsak, eta lapurrak izan behar diren bedeikatuak. Eta, sekretu ofizialei buruz ere, aipatu nahi zenan. Hortzen duzu, klaro hor agertuko zen, Galek nork egin zuen, orkuera nola ari zen jendia hiltzen, edo jendi hilketen ardura hartzen, eta denak estaltzen, denak ordetzen. Ikaragarria, zerrengatik badaude, hainbeste lekukotasun non argi gerditzen diren, hainbeste politikari hiltzaile batzuk izan direla. Berai etikari buruz hitz egiten dute. Baina bertzen etika, beraiena ez, beraiek ez dute inoiz deusik egin. Ez guk eskatzen dugu barkamena, bai. Lehenik epailearen gana, gero hoi, eta gero kusiko dugu zer nolako ondorioa dituen une, klaro, porque, klaro, gu egona gara kartzelian. Zuek kusi beharko dugu zer gertatzen den zuekin, zer pastu behar da hemen. Ez da gure helburua hoi bilatzea, baina bai dena argitzea, eta, eta irakustea, eta mingina sar dezatela zintzurrian barna gibelka, horrelako gauzak eginta gero, horaitze pasten da hemen, ez dela, argitu dezatela, hor dauden artxibo guziak, ireki. Baina Martin Bilak aspaldi errezituen hainbertze dokumentu.
Horako gauzen artean bizi gara errenduzu. Beti zu gaukai berdina dituzu, eske zoritxarrez horrelakoak biderkatzen dira. Ustekabean, zergatik hori denak oso dituzu, ez? Bueno, eta beste gai bat, ez? Askotan hitz egiten duzuna da pentsioak eta... Pentsioekin badago gauza bat. Eta gezurrain gainean oinarritzen da dena. Zergatik erraten dute, ez dago dirurik. Gezurra. Gezurra eta gezurra. Zertaz erraten dut gezurra? Nik erraten dut gezurra. Zergatik Banka Madridek utzegin zuenean, 60.000 milioi. Hartu lapitza eta hasi zero jartzen. Eta aspertzen zateleik, orden hori da. 60.000 milioi euro publikoak eman zizkioten berari, hor tartean zenbaitzuk polsoiko aratzen ibili zirelako denena izan beharko luken dirua. Militarrek, 50.000 abioi, gerra abioi, ari dire orai tramitatzen erosteko Estatu Espainiarrak. Ez da izertako, Afrikatik heldu diren berriz batzuk garbitzeko. Ikusten duzu, zer nolako, adibidez, zer nola baden dirua. Gero, hor zegoen dirua edo hortarako den diruan egin dituzte, beste inbertze gauz, ordaindu, hor egokitzen zienak, eta gero, hortik hasten dire, eta horren zer teute? Pues hemen, gu zuen onerako ari bai gara lanean, pues hemen egin behar dena da, pues zuen behar duzen diru pixket niri eman, eta niri hoi da bankoak eta seguruetxeak, behar nozen eri diru pixket eman, eta hola, pensiodune bihurtzen zaretenean, izanen duze dirua orden ongi irabazteko. Eta gainera, konbenioetan ere sartuko dugu. Gure igueraren parte bat, izanen da, zuen diru galera edo erosa almena galtzen duzen hori nuapetere konpensatzeko, hola izango da. Eta, aiba, eta nor kudeatzen du nik hor uzten duden dirua, zengatik seguru etxe hortan uzten duden dirua, nor bermatzen hau hemendik 30 urtetara, ez nire kasuan, zurean adibidez, hemendik 30 urtetara diruoi kobratuko dudala. Nola ematen aldiot nik dirua, eske begirazazu ze astakeri egiten ari garen. Gure jornalaren parte bat apartatu eta inondik ezagutzen ez dugun personaje, antolakuntza, lapur batzuen eskutan uzteko. Zuak ez zer den horrelako persona baten dako dirua sartzeamen eta jakitea 30 urte zinor gestiola horren ardurarik eskatuko? Pues hoi badugu, hoi da egiten ari direna horrekin, eta ikeragarria da nola engainatzen gaituzten edabideen bitartez. Zergatik hor, nik ezagutu ditut jendeak. Ameriketan ibiliek, Artzain, Kalifornian. Bizi baldintzak oso gogorretan. Torri dire, hemen errandiete zenbait listok zer egin behar zuten diruarekin, eta 6 hilabeten buruan aurkitu dute, beren buruan, han egindako guzia, sufritu guzia, deusikabe gelditu direla. Eta diru merkatuan hori da gertatzen dena. Eta hori da, orai gurekin egin nahi dutena. Eta ez da nik erraten dudana, astakeri bat, orai erran dudana. Hoizuk, begiratu, galdegin, eta jakingo duzu, horrela gertatzen dena. Eta bestenaz, eredu oberena dugu Txilen. Pinochetek denak, seguro publiko guztiak kendu zituen, pensio publiko guztiak kendu zituen, eta privatizatu egin zituen. Horai dela urte batzuk, estatuak hasi da dirua ematen, zergatik jendeak osen ziltzen ari zen, dirui dena desagertua zegoen. Baina, zertako nik ematen batzu zuri dirua normalian eskatzen dut, lekuko zerbait edo zerbait bermeren bat horre egiteko. Hemen ez, hemen maten diozu, takitxo. Inolako bermerik gabe, ez diozu eskatzen zu bankoari edo aseguru etxe horri erraten, zu baina, patu zure etxea, unen ordain sari bezala edo berme bezala, ez? Ez, keba, ya está. Horietan lapurrak izan dire, sortu zirenetik, gaur arte, eta... Kauen diez, eta hortan gaude. Eta nik uste dut hau ez dugle garbi, ez dugle asko hitz egiten uniburuz. Bertzek gauzatxo bateri ikusten gaituzten jendeak egin du. Igual horrek estakeria gertzen du, ez datuak jartzen ditut, Eta hemen ere
horrelako zerran behar nuen ere, ja, gantzait. Datuak jarri behar zenituen pentsioen... Ja, bai, poliziek. Claro, erten dute, zuen pentsioak ordaindu behar dire, seguridade sozialera ematen duzen, berzek emango duten diruarekin. Eta, baina, poliziek, nondik kobratzute? Estatuen presupuestuetatik. Guk ero hoi nahi dugu, hoi genuen, eta hoi nahi dugu. Zertako beraie baita guri ez? Beraiendako bada, zertaz ez guretako? Eta pensazu, beraiendako ona bada, guretako ere seguro ona dela. Ez dire ari horiek, ez da egite modu eskorrian edo hoien kontra, edo zerbait beraien gustoko ez den zerbait hor lantzen. Aiba, bada diru horiendako, eta horiek egiten dutena hobea da gurea, guri proposatzen gaitu zuena baino. Bueno, pues horiek denak behar ditugu ikusi, eta horiek denak aztertu behar ditugu. Eta horiek denak barneratzen baditugu, eta denei jakinarazten badiego, pues bueno, pues aurrera pauso importante izango litzateke. Baina ikusi zer den gertatzen ari dena, ez? Militarrei eta poliziei, horiei fondos del Estado. Estatuko aurrekontuen dirutik orain ziren. Guri ez omen dago dirurik jaurtan guretako, bertzen dako bai. Zura maitxean banatzea eta zuri duro bat eta bertze aurridei 30 euro matea. Gaintzine ama. Bueno, pues hemen ere berdin, hemen militar, hemen falsuen nahi, deusteko balio ez dutena, deusteko behar ez ditugun, denak, horiek denak oso ongi ordainduek. Eta, joder, lanian ari den langile, 40 urtez lanian aritu dena eta, bueno, eta hortaz aparte gainera ere, pues, claro, egiten zeit dute, murriztu, orain arte genituenak, eta horrela, jende izitu egiten da, terten du, jode, etorkizunean ez da izanen. Eta zoritxarrez hemen gertatzen da bertza gauza bat. Gehien sufrituko dutena, honen ondorioz, ez dire mugitzen ari gara hau gainditu edugunok. Hau da, eta, bueno, pues, jende gaztea beharko du ahalik eta laizterren hasi pensatzen zer egiten ari den eta zer egin beharko duen, porque beraien etorkizuna pentsioi begiratuta ez da oso baikorra, Bueno, behintzatez, zuek bai mobilizatzen zaretela asko. Orai, gelditu gabe, ja. Gimnasik ez dugu egin diaria berdin hor kalean hor gabiltzago itite behiti, baina, bueno, bai, konturatu gara. Edo zen aurrera pauso bat egiteko, guk aurrera pauso unitz egin ditugu langile klasen artean, lantegietan, lan baldintzak, lan ordainketak sariak, horiek denak asko lan eginta hobera egin ditugu, eta hori guztia nola, lau egunez garbitu nahi dituzten, eta horiek kendu nahi gaituzten, edo gure ondokoik kendu nahi dizkieten, kezkatu egiten, urduritu egiten dituzten, behar dugu, ez dakit irabaziko dugun zerbait edo ez, baina guk ezin gara egon horri begira, ikusita gainera inbeste indarrekin, emeze lanakin lortutakoa, orai norbait txulo batzuk agertzen direla hor, eta horiek denak entzen dizkigutela, ez gure ondokoen dako ari gara borrokatzen, baina zoritxarrez gure ondokoak ez dute parte hartzen gehiegi gai hauetan. Baina, bueno. Ea ez zure mezua ibisten zaien? Bueno, saiatzen gara aski garbi hitz egiten, ez? Bueno, kusiko dugu. Ez dakit beste gairen bat dago nola aipatu nahi duzuna? Uste dut ez dagoela, hor... Bueno, egon badaude ez, baina bueno, igual utziko dugu. gaia badaude, karo, azten bagara, izango genuen hemen, egun guzi, utziko dugu. oso detailetxo bat eta oso zoragarria. Kortesen, hor dago kimena edo egin dute asteburunten, non aldarrikatzen zuten Euskararen, ofizialtasuna eremu guztian, ez? Zonalde, zonifikazioa alde batera guztia. Zoragarria da Euskaldunentzako, Nafar Euskaldunentzako ikustea, zenbait jende buru belarri ari direla borrokatzen ere, beraien hizkuntza eta beraien hizkuntza eskubideen alde, baita Nafarroko azkeneko puntan, eta handago Kortez, Eta horrela, badirudi zailtasun handia direla Euskara mantentzeko, baina horrelako jendia dauden biztertian, disfrutatzeko bedere, hori ikusita nola ari diren lanean, disfrutatzeko bedere aukera bat dugu. Horrela albiste on batekin. On batekin hasi gara eta on batekin ere bukatzen dugu. Primeran. Mami esker batxi. Ez da zeren. Eta beste bat arte. Nahi duzun arte, bai.
Gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko artearen ibilbidearekin utziko zaituztegu. Mi esker egoteagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.